Oain dala aste bete inguru Berri Txarraken Kobeta mendiko kontzertua izan zan, bertan egon nintzen eta oso ondo pasanun, baino gauza batzuk komentatzeko gogoak inatera nintzen, eta horregatikan ba, bideo bitia pentsatu dut. Bideoa ez da zehazki kontzertua iburuzkoa, ez da zehazki bakarrik Berri Txarrakek emandako kontzertua iburuzkoa, hausnarketa orokorrago batzuk ere badaude, eta bi zatitan banatu dut, lehenengo zati positiboa, eta gero ba, alde negatiboa. Bueno, positiboak inazteko, ba, zesango izuet, kriston kontzertua izan zala, oso ondo pasanun, oso ondo, eta espero dut beraiek ere taula gainean guk bezain beste disfrutatu izana. Aipamen berezi egin nahi diet, pantailei, zeni flipatuta gelditu nintzen, ba, ni ez naiz juten normalen olako festival haunditara, eta ez nago ituta, igual normala izango da, baino kriston kalidadea zeukatela iritu zitzaiten. Zeku ez genden oso aurrek alden, nahiko erdi alden ola genden, eta pantailei behidatuta, bueno, kontzertu ikustezan, primeran, matezun bertan zeudela, eta horrek nik uste asko lagundu zula baita kontzertua ondo disfrutatzen. Eta puntu positibo bat ere komonak izan zian, eta hau ez da askotan gertatzen, normalen komonak nahiko desastre izaten dira, neskenak behintzat. Eta bueno, ba, nahi behintzat iritu zitzaiten oso txukun zeudela, kopuru aldetikan ere nahiko duina iritu zitzaiten, edo bueno, ni jun nintzen bakoitzen behintzat oso azkar sartu nintzen, txukun zeuden, altuera egokiko komonak zian, bai, osatzen euskan akrobaziakin beharrik pixaiteko, eta gero, ba, kanpon ere bazegon iturria, esku garbitzekoa, eta oso ondo. Hau litzateke parte positiboa, eta bai, negatiboak inaziko naiz, ikusiko dezue negatiboa seguraski luzegoa izango dela, baino azpimarratu nahi dut benetan, kriston kontzertu eritu zitzaitela, eta oso ondo pasanula. Eta hasieran esan duten bezala, alde negatiboa ez da esklusiboki Berri Txarraken kontzertuai buruz. Da, hausnarketa orokorrago bat, bale? Beste festival edo kontzertua handiagoi ere aplikatu altzaiena. Lehenengo puntua, edalontzi berrera bilgarriei buruz da. Guk etxetikan eraman genitun taldeantzako edalontziak, hauekin junginan, olako sorta handi batekin, eta hoxe, ba, bueno, barrara junginan trago eskatzea, eta barra baten inolako arazik ez genuen izan. Baina beste baten trago eskatzeakon esan ziguten ezin zigutela hemen zerbitzatu. Derrigorrezkoa zela, han bertako basoak erostea, hauek, kontzerturako aterazianak. Eta hau, ez zait bat ere ondo iruitzen, ze, aber, baso berrera bilgarriak ateratzeko arrazoia ekologikoa izan beharko luke, ez? Bain beste plastiko ez erabiltzea, naiz eta hauek ere plastikozkoak izan, ba, bueno, erabilera bakarreko basoak ez erabiltzea, baina, bueno, kontua da, ez? Alik eta gutxien erabiltzea olako basoak, ez? Ba, nik etxian baldin badauzkat dozena bat baso, dozena bat gutxi esateagatik, zeia kriston kolekziok indadazkagu etxetan, nire ere ustez zentzuzkoena da, ba, festa batea edo kontzertu batea baldin bagoaz, norberak berea ematea, eta inolako arazori gabe erabiltzea, baino ematen dunez, ba ez dakit, batzutan arrazoiak ekologikoak beharren, igual ekonomikoak dira, diru ateratzeko modu bat bezala ulertu dezakete batzuk, eta hoxe, ba, horrek asko kabreatu gintun, eta egia da, batzuk aterazigutela tragoak guk emandako basotan arazoi gabe, baino ibili ginen barra batetik bestea aldatzen, ba, batzuk esan zigutelako ezetz, erosi beharra zegoela bertan. Eta hoxe, ba, hau, puntu oso negatibo bezala. Ulertzen ez duten beste gauza bat ur botellei tapoiak entzea da. Hau, rezintuaren sarreran bertan ba, boltsak behiratzen zizkizutenen egiten zuten, ur botilan bat baldin bazenukan tapoiak entzen zioten, eta gero barrara jundakoan ur botilin bat erosten baldin bazenun ere, tapoiak enduta saltzen zizuen. Eta hau antza ba, oso ohikoa da baita, ba, kiroletako beste eventoetan eta leku askotan. Arrazoia omen da, bat tapa baldin baduka botellak, betetzen baldin badezu, bota dezakezula eta norbaiti jo eta mina emateko erabili dezakezula. Baina, sinceramente, txorrada bat iruditzen zait eta itzakin merke bat iruditzen zait. Zenik norbaiti mina eman nahi baldin badiot edo estenariora bota nahi baldin badet zerbait, ez dut botila bat behar hortarako. Eske, a ber, han bertan, Berri Txarraken merchandisingeko dendan, katiluak erosi zitezken, eta katilu bat botatzen baldin badet estenatokira edo botatzen baldin badiot beste norbaiti, ba igual min gehiago egin dezake. Eta katiluan adibide bat da, baina beste edozein gauzakin ere egin dezake, eta nik mina egiteko asmoa baldin badaukat, lasai asmatuko detela zerbait hortarako. Nik uste ur botilari tapoiak entzearena, ba hoxe, diru egiteko beste modu bat izan daitekela, ze azkenen zuk ezin baldin badezu gorde zure botila motxilan, ezin urak alde egingo dulako, ba, ura nahi dezun bakoitzean, junberko dezu botila bat eskatzea, edo hoxe, ba, ezingo dezu bukatutakoan iturriko urakin bete eta motxilan gorde berriz. Eta hoxe, hau ez zait bat ere ondo iruitzen, eta hau ere, keja moduan geratzen da hemen.
Bueno, eta kabreatu ninduten gauzekin jarraituz, janariarena dago. Kasu hontan ere, ba, sarreran zegoen filtroan, jartzezun karteletan eta esatezi zuten, ezintzala kanpoko janaririk sartu. Barruan jan behartzen guztia zan, barruan erositakoa. Hau ere, ba, dirua itxeko beste modu bat. Debeku hori jartzen bali madezu, behintzat, gutxinez, egin behar dezuna da, barruan zerbitzu duin bat eskaini. Eta baten batek jateko gogoa baldin badauka, ba, jateko aukera izan dezala, kola infinitoak itxoen gabe. Gainera, bueno, kontzertua behatzitan zan, justu afaltzeko garaian. Kontzertua hasi aurretikan behidatu genuen eta zeuden izugarrizko kolak alde guztitan. Kontzertua hasi zan, itxen genuen pixkat eta ia kontzertua aurreratuta zegoela jarri ginen kolatako baten, baina pixka bat motzagoa zalako. Eta ordu erditik gora itxoin genunen ere, baina iristen nahi ginenen, bukatu zan. Ja, etzegon bokadillo gehiago, etzegon janari gehiago, itxi zuten txiringitoa, ondokoa ere itxita zegon bukatu zitzaielako janaria, eta urrutirago ere bat zegon beste bat, baino, ba, antzeko egoeran. Eta hombre, ba, bai, hasi gintezken behidatzen aber urrutirago nun baiten bat zegon zerbait jatekoa, baino, kontzertua ikustea junginan, ba, zegu kontzertua galduko janari bila, bai, hori da batez ere zitzaitena ondo iruditu. Zuk debekatzen balima dezu janaria sartzea, gero eskaini behar dezu, ba, jan nahi dunak, lasaitasunez eta azkartasunez jateko aukera. Bestela, ba, gua faldu gabe jetxe ginen, eta bueno, ez da kriston drama, baina izu, kabreatzen hauten gauzak dira. Bueno, eta kejen atalarekin bukatzeko, azkenengo puntua, edari barretako langileen alitzateke, eta bueno, nahiko ertz dituen puntua da hau, delikatu xamarra da, saiatuko naiz, ondo esplikatzen. Barratan edaria zerbitzen naizan jendean jarrera, nahiko desesperantea zan, hainbat puntugatik. Lehenengo, hizkuntza. Baten gana junginan, gintonik bat eskatzea, eta erantzuna izan zen, ai, perdona, no se euskera, en castellano, por favor. Gintonik bat. Bale, txak gauza bat da ez ulertzea, nioan jitzeiten nahi naizena, baina gintonik bat ez ulertzea, bueno. Bigarren puntualitzateke, lanarekiko ezagutza edo ez ezagutza. Ze, gintonik hori eskatu genio nahi adibidez, ikusi genuen nola izan Ginebra ateratzen, ba, igual, aterazun, ikusten da, olako zerbait. Osea, hainbeste ginebra daukan gintonik bat, aber, igual baten bate ilusioengo dio, bazkarrago mozkortuko dalako, baino, ez da goxoa, ez da edangarria, eta ez da berez atera behar dan kopurua, bale? Osea, bastante ginebra gutxigo atera behar da. Hortaz aparte ere, ba, barrako gauza asko etzekizkiten, eta hau igual ez da barrako langileen errua, baizik eta ba, barran ardura daukanaren, bardura izan beharko luke gauza horiek esplikatzea, hau ez dakit. Ni behintzat txosnatan turno egin izan detenetan hori barra arduradunaren ardura izatezan, ez? Ba, esplikatzea, ara orokor batzuk edo jakin behar dian gauza batzuk. Ba, bueno, han jendiak etzekizkin gauzak. Hirugarren puntu bezala, antolakuntza txarra. Barrak etzeuden ondo antolatuta, ba, igual zegon Coca-Cola botila bakar bat mundu guztiak kalimotxoak ateratzeko, eta botila hori bukatzen zanean irikitzen zuten beste bat, eta hola, edo etzeuden gauzak eskura eta ibili behar zuten kamareroek atzera eta aurrera gauzan bila, etzeon bate ondo antolatuta. Eta laugarren puntu bezala, ba, kamareroen, langileen, lasaitasun eta patxada izugarria, naiz eta jende pila bat egon barran trago eskatzeko zai. Eta laugarren puntu hau litzateke, ba, pixka bat delikatua dana, edo, bueno, ertz asko dituen puntua, ze hemen aipatu behar ditugu langile horiek dauzkaten lan baldintzak. Bueno, kontua da, Berri Txarraken Kobeta mendiko kontzertu hau egintzala bezperan, aurreko biegunetan, bertan BBK Live festivala ospatu zelako, ba, bueno, aprobetxatu zen BBK Live erako eraiki zen azpiegitura guztia, ba, Berri Txarraken kontzertu hori egin ahal izateko. Eta zer gertatzen da, ba, beste makro jaialdi, evento eta gauza askotan gertatzen den bezala, BBK Live-erako kontratatu zituzten langileak oso baldintza prekariotan aritu ziala. Eta kontratatu esaten dut kakotxekin, ze batzuk kontratori gabe aritu zian lanen. Eta ze baldintzak zian hoiek, ba, 3 euro terdi edo 5 euro kobratzea lan ordu bakoitzeko, 12-15 ordu arteko lanaldiak izatea, deskansorik egiteko eskubiderik gabe, bazkaltzeko mortadela sandwich miserable bat ematen zieten, kriston beroa eginda ere etzizkieten, ba, bero horri aurre egiteko baliabideak ematen. Orokorren eta motz esateko, ba, Bilboko udaletxeak 1.400.000 euroko diru laguntza ematen dion jaialdi bat izateko oso lan baldintza txarrak.
Honi buruz gehiago jakin nahi balin badezue, beidatu zazue Eragin Bilbok egindako lana, Eragin Bilbo da Bilboko gazte prekarioen asamblada, eta kriston lana indue kasu honetan, ba, prekarietate guzti hau argitara ateratzeko eta salatzeko. Jarraitu nahi balin badituzue Twitterren, edo bueno, ikusi nahi balin badezue egiten duten lana, benetan interesgarria da. Beraz, eta oso okerrez baldin manago behintzat, esango nuke Berri Txarraken kontzertuan lanen, barretan lanean aritu zen jendia, BBK Lifeen aritu zen pertsona berdinak ziala, bai? Kontratu berdinekin eta baldintza berdinetan. Bazken finen, Berri Txarraken kontzerturako egin zana izan zalako, BBK Lifeerako montatu zen guztia, beste egun batez luzatu eta aprobetxatzea. Eta guzti honekin ze esan nahi dut edo ze puntutara iritsi nahi dut? Ba, neurri baten behintzat, nik ulertzen detela barrako jendeak jarrera lasaia hartzea eta ez estresatzea lan horrekin. Ba, ni ere goera horretan egongo banintz, 4 € kobratuta ordua, baldintza oso txarretan eta benefizio horik ez baldin badet ikusiko, ba bueno, nire lana egingo dut, bai, baino ez naiz estresatuko eta jendea zai baldin badago, ba egon dadila zai, ze azken finean ez da nire ardura, bai, arduradunak beste batzu dira eta haiek bai ikusiko dituzela benefizioak, nik ez. Eta hori ulertzen dut, naiz eta bueno, ba, barraren beste aldean egonda nahiko desesperantea zan zai egotea. Horregatik esaten dut azkenengo puntu honek ertz asko dauzkala, ze bueno, bai, kontsumitzailearen ikuspuntutikan desesperantea zan trago bat hartzeko ordu erditik gora zai on behar izatea eta gainea ba zerbitzen aizianak patxadaz ikustea, baino ba baldintzak ezagututa eta jende horren prekarietatea ezagututa ba ulertu dezaketela puntu batetara arte. Bueno, eta bideoekin bukatzeko berriz esan nahi dut kontzertua kristona iritu zitzaitela, bale? Zati negatibo guzti hau ez da kontzertuari buruzkoa, bale? Osnarketa orokorrago batzuk dira, esan bezala kontzertua kristona iritu zitzaiten. Taldeak estenario gainean daukan jarrera kristona iritze zait, Gorka elkarrizketetan entzutea gozada bat da. Eta bideo bukatzeko kontzertuan bukaeralden Gorkak estenariotikan botazun mezu bat jarri nahi nuke, ze kontzertu guztian zehar esandako mezu importantenetariko bat iruitzen zait. Badaki jende gazte asko dagoela gaur hemen, ez dakit berbat dudatan zaudete talde bat egin edo ez, gitarra hartu edo ez, novela bat idatzi ala ez, dantza talde bat sortu ala ez, entzule aktiboak behar ditu gure hizkuntzak, lehar, bihar ensaio! Baila berez, etxi! Hoxe mezua, nire ustez oso importantea, eta bueno, banik aprobetsatuko dut nire txoko honetara ere ekartzeko, eta esango izuet, ba zerbait komunikatzeko gogokin baldin bazaudete, YouTubeko kanal bat sortzeko zalantzetan baldin bazaudete, gogoa baldin badaukazue, baina ez baldin badakizue, animatzeko. Animatu, sortu, egin, euskeraz egin, eta bueno, gustora baldin bazaudete segi, eta bestela, ba utzi lasai, baina zalantzan baldin bazaudete, edo gogo pixkatekin baldin bazaudete, animatu, eta sortu. Eta bihar ensaio ez, baino bihar grabazio adibidez. Eta bueno, ba listo, hoxe litzateke guztia, gauza asko esan ditut, baino mesedez parte negatiboa berriz esango izuet, ez hartu Berri Txarraken kontzertuko zerbait negatibo bezala, bale? Hausnarketa orokorrago bat da. Eta hoxe da dena gaurkoz, eskerrik asko bideoa ikusteagatik, eta hurrengora arte. Aio!